Anabel Arraiz, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ilatzi. Aspaldiko ze moduz. Ongitazu? Zeuna zerbait izu ikustie. Bai? Bai. Eskerrik asko, berdina, gauza beraz diot. Bizipoza elkartari buruz hitz egingo dugu. Vale, Bizipoza zer den, azaldu behar didazu. Vale, nahi duzunean. Elkarte ezberdinak batuko zarete. Bai, Gutxi gora bera. bai, elkarte bat da, baina bertan gaur egun 35 elkarte badaude. Bueno, eta elkarte ez aparte badaude babesleak, badaude bazkideak, eta badago voluntario sare handi bat. Baina bai, oinarrian 35 elkarte daude, Euskal Herrian aritzen direnak denak, oso anitzak, eta euskarak ere batzen gaitu. Beraz, bi ezaugarri horiek esan ditzakegu, ez? Elkarte oso ezberdinak izanik ere, batzuk txikia direlako, beste handiak direlako, batzuk lokala direlako, beste batzuk eremu handiago batean lan egiten dutelako, edo gai bat lantzen dutelako, edo familia eredu ezberdin batean daudelako, ezberdinak denak, anitza, bizipoza, eta euskara ere ardatz daukago. Aspanobaz elkarteko bezara, Ainar, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuen elkartea ezaguna, minbizia duten aurren gurasoek osatzen duzue, Aspanobaz, eta ze garrantzitsua zuri bai galdetu behar dizu, ze garrantzitsua izango den elkarte baten batu, ez bakarrik bizi, hori ez da, elkarte baten batu, eta elkarrekin esperientziak konpartitu, eta elkarren babesa jaso, eta indarrak atara, ez da? Eta pozak konpartitu, bai? Hori, bai. Aber, azkenian elkarte bat sortzen da behar bat dagoelako, eta ikusten dugun bizipozan dauden elkarte guztiak behar bat dutela. Nik nire ikuspuntutik Aspanova zeukan behar hori asetzen ari gara. Hobetu egin dugu, baina oraindik beharra dago bestela elkartea esen existituko. Eta bai, beste realitateak ikustea bai ona da, eta ikusgai jartzea ona da. Bai, pentsatzen dugulako, minbiziarekin umetxu bet, pentsa ze izan daiteken hori familia batentzat, ezta? Elkarte baten jasoko duzun laguntza psikologikoa, laguntza emozionala, pertsonala, eta dana, eta aragizkue alkarrukitzi, eta hau, ez da niri bakarrik gertatzen zaidan gauza bat, baina gero esaten zabiltzen bai, bestelako elkarti epe bai, da tantaz-tantan, Abelek esaten zuena, batzu txikia, bestatzuk handiagoak, zenbat jende dauen azkenien ikusgarritasun hori eskatzen, ez da? Hori da, ikusten duzu, azkenian elkarte bakoitzak zailtasun batzuk dituela, gurean adibidez minbizia da aurrekin, besteetan beste gauza bat da, eta zailtasun horiek ikusgai egitea, eta beste errealitateak ikustea, ez bazaizu tokatzen ez dakizu. Baina, lehen aipatzen egon garela, beraien kasuan, ez duzuzuk aukeratzen horrelako egoera batean egotea, eta orduan, bizi paralelo batean egontzarela, Ainarak aipatzen zidan, bai, ordura arte, paraleloki bizi izan naiz, eta Basurtoko ospitalea hor ikusten nuen. Baina, karo, horrelako egoera bat, etxera datorrenean, babesa behar duzu. Aspanova elkartean babesa sortzen da, eta zuk esaten zu, basamortuan botila bat, hori da horrelako familia batentzat elkarte batean parte hartzea. Azkenean, gure kasuan, minbizia helduetan bebai, paloa da, baina aur batetan familia jota gelditzen da. Berarekin egon biazara, 24 ordu, sartzen zara ospitalian ez dakizun isirtetzen biazaran, lehiote biratzen dozu eta esaten dozu jo. Hau existitzen da eta nik ez nekizan. Horrek dakarren guztiarekin, lan kontuetan, antolaketa, eta barrazkain numetxu bet zaintzen zauzelako, eta ez dinda bakarrik egon, eta minbizia askotan, naturaren kontrako zozer emoten duena ume baten bebai, ez da? Hori da. Iruditzen zait, garrantzitsua da hori, gizarte guztiaren erantzunkizuna da, hau. Ez da bez elkartietan ustie pizu dana. Denok osatzen dugu gizarte hori. Denok osatzen dugu, egunen baten espada hemen, esklerosiaren nien, edo besteren batien, dan hori tokatuko zaigulako, egunen baten zeo zer, ez da? Eta ze garrantzitsua edan, bizipozak badauka hortik bebai, Anabel, sensibilizatu gizartien ikustarazi hau dana, eta azkanien leku inklusiboak egin, danok alkarrez begiratzen egoteko bezolan honek zer dauka, honek zer dauka. Danok gara gizarteko partaide, bai. Azken finean, bizipozak jarraitzen dituen helburuak edo dauzkan helburuak, elkarte bakoitzak dituen helburu berak dira. Helburu eta nahi berdinak, errealitate guzti hauek gizarteratu, jendeak ezagutu ditzan, gure gizartea pixka bat inklusiboagoa eraiki, eta azkenean bizipozan elkarte guzti hauek bakoitzak bere egunerokan badute lan handia. Bueno, elkarrekin, 35 elkarte, Euskal Herriko
haur eta familia gara, elkarrekin beste bozgorailo bat egin dezakegu eta elkarrekin beste balore batzuk transmititu gizartean, guztien eskubideak bermatuak egon daitezen. Ikusten gabiltza irudi batzuk, agertu zara, Ainara bebai, dokumental horretan dokumentala ikusgai dau bebai, porrotxe ikusten genuen, apurtxo bat ibili zeinen pailazuekin zeu, Anabel, eta Ane pirata ibiltzen zan, eta burura datorkit umiekaz, eta minbizia zuten umiekaz eta bar. Hortik sartu eta apurtxoet hortik jarraitzen zu bebai, ezta? Honetan zereginetan. Bai, azken finean... Aurrez aurre begiratuta realitate honi, azkenien... Bai, begitara begiratzen duzunean eta familia horiekin kontaktu hori sortzen denean, eta bai, zuk aipatu bezala, ez? Ane piratak niri eman dit aukera gerturatzeko familia guzti hauetara, bai, zuk aipatu bezala, ospitaletara bisitak egiten genitunean, edo bai edozein jaialditan beraien gana joan eta beraiekin egoten zarenean, ez? Horrek esaten dizu, ni gaur ez nago horrelako egoera batean, baina nire bizilagunak dira. Orduan, nik ere egin behar dut, eta nik nire herritik antolatzen badut ekitaldi bat, kontuan hartu behar ditut denak. Ez bakarrik nik helburu ditudan ekintza horiek egin. Dena hartu behar dugu. Inklusioa hitza aipatzen dugunean, inklusioa hitza da. Dena esaten du horrek ere, ez? Gure biziposta guztiona, basabiltzate hiriburuetan egon zareta aurkezpen batzuk eginda, bihar Bilbon aukera egongo da, aurkezpen horretarako ze aurkezten ari zarete zehazki? Zuk aipatu duzuna, gure bizipoza dela, guretik ari garela, baina denentzat ari garela, guztientzat ari garela. Horregatik gure bizipoza guztion bizipoza dela, ez? Eta aurkezpen ekitaldiak egiten gabiltza, orain sortu dugun dokumental eta doku web horrekin, baina gonbidatu berezi pila bat dauzkagu gainera, ez dugu dokumentala utxutxean botako. Jende asko daukagu, Bolondrez etortzen zaigun jendea, azken finean voluntario sare hori aipatzen duguna, ez? Denak etorriko zaizkigu, biharkoan adibidez, nahi duzu esatea? Gonbidatuko dugu jendea etorri dadin zazpitan bide barrietara, hori da. Galder Perez gurekin izanen da aurkezle lanetan, Onintzan Beita Oiana Bartra bertxotan arituko zaizkigu, Beñat Salegi dantzaria dantzan, Aiora Renteria, Etxe, egonen da, Atletikeko jokalariak eta entrenatzailea ere bai, jende asko bilduko gara, babes hori eskainiz eta mundu hobeago bat eraikitzeko asmoarekin. Egunerokoen, 4.000 familiatik gora, biziposta elkartean esan dugu, 35 elkarte, bazkidiek, babesleak, voluntarioak, 4.000 familiatik gora, Ainara, egunerokoen falta motatzen duzue? Laguntza hori bat-ematek begiratzie zertan gaizareten? Bai, hor sartzen zarenean, nire ikuspuntutik, hor sartzen zarenean horrelako gauza bat gertatzen zaizunean, bakarrik sentitzen zea. Eta azkenean zure miseriak beste batzuekin, bere miseriak konpartitzea, ez dakit, baina hobetu sentitzen zara. Eta azkenean behar dozu. Guk adibidez gurutzetan sartu ginean, ez genekien ezebez, Zaspanovaz ez ezebez. Hor sartzen zara, jota geliten zara, zure alabari esaten dizute leusemia dakala, ez dakizu nundik bota, eta azkenean ikusten dozu, jende gehiago dagoela, elkarte bat dagoela, beste aita, beste ama batzuk zure esperientzia dakatena, eta indartsua hoiten zara, bai. Gero ze ausartasarien be bai, baikortasunezko mezu bat emoten poza, esan duzu azkenien zure mina konpartitu, baina pozetik be bai eta elkar lagundu be bai. Bai, ezke azkenien esan behar dugu gure kasuan gaixotasuna handia dela, baina momentu politak ditu. Bizitza zer den, kontraesana da, baina nire alaba gaixo ikusi dut eta gaizki, baina beste momentu batzutan superpozik. Porrotzetorri da gure etxera. Eta nire alabaren aurpegia ikustea hori ez da dirurekin ordaintzen. Eta ospitalean bebai momentu politak egon dira eta horrekin gelditun biazara. Honelako zer gertatu da, edo zer elkarte ezberdina eta uzelako ondapurtxuet ganetik Anabela esango dizut elkarte batu zarien, baina eta nire ez jakintasun totaletik galdetzen dute, badauz laguntzak esate baterako, zuk ume bat badaukazu bakarrik bazauz eta zaintzen egon behar bazara eta ezin baduzu lanik egin,
ez dakit, familia bakoitzak bere, agian ez daukazu beste familia arteko batzuk edo, eta elkartetik lagunduko dizute? Gure kasuan bai, nik ez nekixan, baina, bueno, azkenian ospitalean dena esaten dizute, eta bi gurasoak lanian badaoz, batek zaindu dezake, eta lana utzi dezake. Ordaintzen jarraitzen dizute, baina biak lanian egon behar dira. Bata ez badao lanian, suposatzen da bestia egiten dela kargo, ez? Nire kasuan, nire senarra jarraitu indu lanian, eta nik redukzio bat hartzen dozu, baina redukzion 100% redukzio bat hartzen dozu. Bai, baina agian ez daukazu hori da, bestelako familia artekorik, edo bakarrik daude, edo dana dalako, ez da? Azkenean aurrekin egon behar zara, 24 ordu. Gauak eta egunak, eta azkenean ospitalean oso luzeak dira. Laguntza hori, ez da? Hori da guk bilatzen duguna ere bai bizipozatik. Lehen aipatu dizudanean bizipozan elkarteak daudela, badaudela bazkideak eta babesleak, hoiekin batera voluntario sarea aipatu dut. Eta bizipozaren helburu bat hori da, voluntario sare hori haunditzea. Denok daukagulako zer eskainia. Edo zein dela zure lanbidea, edo zure bizitza ere, denok daukagu zer eman. Eta bizipozatik voluntario izateko deia egiten dugu, gainera aurtengo kanpaina, bizipoztu zaite, izan babesle, izan voluntario. Bueno, bizipoza.eus, gunean txukun jarrita daudana. Bai, hor egin daiteke. Eta guk nahi duguna da, bai bizipozatik aurrera eramaten ditugun ekimen guztietan laguntzeko deia, baina baita elkarteek dauzkaten behar guzti horiei erantzuteko ere. Ze askotan, harrera familiak direla edo voluntarioak direla, beraien ekitzetan ere laguntzeko edo jende asko behar da, eta ni ziur naiz Euskal Herri honetan jende asko dagoela esku bat botatzeko prest. Edo zein momentutan, zure denbora eskaini dezakezu, edo zer gauza eginez, eta ezin baduzu, aportazio txiki bat eginez ere laguntzeko modua badago. Aukera eta elkarte ezberdinak esaten gabiltzena, duintasuna eskatuko da, segurazki, danen aldetik bebai, ez da? Bizitzarekin jarraitu alizateko eta hau guztia eramateko bebai, migratzaileen eskubideekin esate baterako lanien, gaixotasun larriak, izan daitekelako, oso bakarrik sentitzie, gaixorik, umie, ez dakizu nora jo, ez dakizu zer daukan, edo daukan tratamentua oso arrarue da, eta bar. Tratamentua baldin badu ere bai. Tratamentua baldin badauka. Ze askotan gertatzen da ere bai, baditugu gaur adibidez goizean egon naiz garuneko hartutako kaltea jasaten duten aurrekin, eta estatu mailan elkarte bakarra dago, eta 12 da, gurekin dagoen elkartea, eta 16 urte bitarte, aurroiek ez daukate inongo, 16 urtetik gora iktuz bat jasaten baduzu, osasun publikoak hartatzen zaitu. 16tik bera, ez. Orduan, badira gauza batzuk ulertezinak direnak, eta hoien kontra, edo hoiekin borrokatu behar dugunak, hau ezinezkoa delako, ez, eta orduan, bagoaz, pixkanaka. Aur transexualak bebai, azken aldian eta zorionez ikusgarritasun lortzen ari diren bebai, eta zelan lanien zabiltzaten, zederra seguntzat bebai ainara, ez da? Danakaz bat egin eta azkenean konpartitu hori dana, ez da? Ikusten dozu elkarte bakoitzak zailtasun batzuk dituela, baina aurrera goia zela, denok batera, bakoitzak berearekin, eta hori pozgarria da. Bueno, ibili zarete, hiriburuetan proiektu aurkezten eta batez ere dokumental hau erakusten, bihar Bidebarrieta liburutegian, Aldezarrien Arriaga aurrian, 7etan bertan egongo zarete, jende asko eta jai giroan, Anabel hurbildu, etxekuek, Azparnen urtarrilean egongo zarete? Urtarrilean egongo, urrengoa eginen dugu Durangoko azokan. Durangoko azokan egongo zarete, bai? Abenduaren 7an aurkeztuko dugu bertan ere, aretoan. 12 osake... Eta gero joan egara herri eta txoko... Herrietatik eta bebai, eta azkenien ikusgarri hau dana, azkenien elkarte baten batu direla, 35 elkarte ezberdin, bizipoza, eta honek ze bizipoza eman dezaken bertan dauzenantzat, kanpuen, eta batez be laguntza behar dutenentzat, eta igual ez dakitena nora jo bebai.
Anabela Raiza, Herrik asko ilaski, plazerra. beste horren beste. Beste horren gaztetu itzen oso. Zabiko Ara, ara. gaztetu. Ainara, ze placer, etorri zana. Eskerrik asko zuri. Ba, telebista apurtxu bet Gloops izan da hasieran, baina oso ondo joan da. Oso ondo joan da. Ainara Eskarraga, Aspanagoaz elkartetik, zelan egiten duzuen, besarkan handi bat anon partetik be bai, eta ze ausartak zarien, eta bizitzari zelan begiratzen dio zuen be bai. Guretzat be bada, irakaspen bat, zuekin gauzen bakotxean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ainara.